Bueno, bideo honetan, aurreko bideoan komentatu duten moduan, daukagu funtzio bat, funtzio trigonometrikoz osatuta, eta bere gorakortasuna eta aztertzerakoan, derivatua berdin 0 egin behar izango dugunean, ekuazio trigonometriko simple bat ebatzi behar izango dugu. Lehenengo, betiko moduan definizio eremua. Eta kasu honetan bebai, R, eta bai sinu eta bai kosinu, R osoan daudelako definituta. Derivatuko dugu. Sinuen derivatua bakigu kosinu dela, eta kosinuen derivatua minus sinu da. Minus sinu x. Orain, honen zeinuak aztertzerakoan, hau da jakiteko noiz dan positibo eta noiz dan negatibo, eingo duguna lehenengo, kosinu x ken sinu x berdin 0. Hobetu idatzikot, lehen esan dutena, ezipin hemen berdin 0. Aparte, idatzi, ze ekuazio ebatziko dugun. Ekuazio trigonometriko honetan, zehazki ez duzu gogoratuko, baina bi arrazoi trigonometriko agertzen direnean, gu lortu behar dugu arrazoi trigonometriko bakar bat agertzea. Eta kasu honetan, kenketa 0 bada, ez sinu, ez kosinu, ezin dira izan 0 biak batera. Ez bata, ez bestea. Ze baten bat 0 bada, bestia. Bat edo minus bat izango denez, kenketa ez da izango 0. Beraz, aldu behin, zati sinu x, zatiko sinu x osorik. 0 ez darako. Eta segeratzen da, bat ken tangente x berdin 0 da. Tangente x berdin bat, eta hemen ja ebazten dugu. Noiz da tangente x bat? Gogoratu. Neurtzen dugu hemen, hau da bat, beraz, berrogeta bost, hau da pila orden, eta bi pila orden, hiru, lau, eta bost pila orden. Daukagu, x izango da, edo pila orden, edo bost pila orden, gehi bueltak. Gehi bikapi. Edo pila orden, gehi bueltardi. Orduan, zengo dugu? Lehen induguna. 0 eta 2 piren artean gertatzen dana. Hemen dago pila orden, eta hemen bost pila orden. Nun horreztu behar dugu? Kosinu, ken, sinu, honetan. Zer gertatzen da, x-a pila orden baino txikinago denean? Hau da, amengo angelua direnean? Kosinu, sinu baino altua gehiago da. Beraz, amengo plus da. Zer gertatzen da amengo angeluen artean? Bai sinu izango dela handiagoa kosinu baino, beraz hemen minus geratuko da. Eta zer gertatzen da pila orden baino handiago puntuetan? Kosinu danetan izango da handiago sinu baino, ze sinu negatibo izaten da. Beraz hemen plus. Hau da, f', beraz funtzioa izango da gorakorramen, bedakorramen eta gorakorramen. Hau da, hemen daukagu maximo relatibo bat eta hemen minimo relatibo bat. Gogoratu, maximoak eta minimoak modu bitan aldo guzemon. Bata esanez, x berdin pi laurden puntuan dagoela maximo bat, edo pi laurden eta ordeztutamen kosinu pi laurden, kesinu pi laurden, kosinu pi laurden eta sinu pi laurden, sinu amentxe horreztu, sinu pi laurden gehi kosinu pi laurden. Sinu pi laurden da erro bizatibi, eta kosinu pi laurden ere erro bizatibi, beraz, batuta biak erro bi emoten da. Hauze puntua da maximoa, maximo relatiboa. Modu bitan, edo lanik, edo lanik. Gorakorra noiz da?
0 eta pi laurden artean, eta 5 pi laurden, eta bi piren artean. Eta berakorra, pi laurden eta 5 pi laurden artean. Vale? Eta hori, bueltak eta bueltak emonez mantentzen daula.